bizitza honetako bihotz mokarriketatik askatuta, zure aurrera ekartatik piztuera egunean, zure seme Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, zure Gehiago Espiritu Santuarekin, jainko eta rege bizi baitan, gizaldi eta gizaldietan. Amen.
Euskal dezagun iaren alde, Kristok bitarteko hartuz, gure otoitzak asko dezake, harenarekin elkartuz.
Josefina, zure zerbitzariaren salamenerako eskaintzen dizugu opari gai hau, eta zure bihotzonari eskatzen, zure semea salbatzaile gupidatsua dela sinetsi zuen honek, arkidezara orain epari edukitsua, errege baizela, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Gehiago oraindik bere bizia eman du gu guztiok betiko zuretzat bizi daitezen. Horregatik, aingeru taldeekin batean goresten zaitugu, gozozetik kantatzen.
Espiritu Santuak bat egiten zala. Izan gogoan jauna, mundu guztian zabaldu dagoen zeuden izan. Gaur, Kristok heriotza garaitu, eta bere bizidez horrean part izatea ematen duguna, igandean, ospatzera edizindua. Eramazun ikasko zora Francisco Gritazitorekin, Francisco Gurgozean agirin, eta litzizan guztik izan. Eta berean izan gogoan jauna, izteko etxera berean, joan dire gure espiriak, Josefina eta horretako guztiak ere. Ari zazun zenak zeure hortik ere argi. Amen.
topatu aurretik, azken erresmo osoa egin dezagun. Eta ez den batera, nahi natera ez,